Irudi hauek berriz ere ikusiko ditugu Lezon aurten. Datorren asteburuan mendekosteak izango baitira herrian. 2 urte izan ditugu jairik gabe eta aurten inoiz baino gogotsuago daude lezotarrak jaiak ospatzeko. Ekainaren 3tik 5 kaleetan adin guztietarako ekitaldiak izango ditugu. Buru handiak, dantza emanaldiak, kontzertuak, DJak. Jaien hasiera ostiral arratsaldeko 6ak laurden gutxitan izango da Zabarre pirataren lehorreratzearekin. Zabarre pirataren jaiak dira, Zabarre pirata etortzen da, itsasoz etortzen da, lehorreratzera joten da jendea laguntzen dio, eta oso ekitaldi polita da Zabarre pirata itsasoz etortzea bere tripulazioekin. Ekitaldi horren bukaeran, beste ekitaldi oso polita eta oso herritarra da antolatzen dena, eta da afari autogestionatua. Orduan, jendeak ekartzen du, udalak prestatzen ditu aurkilak eta mailak, jendeak bere afaria ekartzen du eta udalak sagardoa ere eskaintzen du. Orduan beraz oso afari polita da, elkartzen dira aurrak, gazteak eta helduak afaltzen eta elkarren ondoan inoiz ematen ez den bazkari handia eta anitza elkartzen da jendearen pozarako. Aurten gainera mendekosteak bukatu eta euskal jaiak izango ditugu hurrengo asteburuan. Ekainaren 10, 11 eta 12an dantza emanaldiak izango dira Lezon. Herri bazkaria eta sagardo eguna larun batean ospatuko dira eta igandean herri kirolak izango ditugu. Datozen 2 asteburuetan Oarsoaldean pandemia ostean ospatuko diren lehenengo jai jendetsuenetan ondo pasatzeko Lezoko udaletik 3 eskaera egin dizkiete herritarrei. Gogoratu nahi ditun 3 gauzatxoak gure jai hauetarako. Bata, jai programan bertan agertzen dugun, eraso sexistaren aurrean zer egin. Hemen dazkazute aterako ditugun txapak eta pixkat bultzatu nahi dugulako aizuzel ere jai herritarrak, alaiak eta ondo eginak, ez? Eta horrekin batera beste bimezutxoak ingurugiroa errespetatu, guztiona da errespetatu, eta zer esanik ez aldera hizkuntza gurea ere zaindu eta erabili ez.